13. atala. 1. Pertsona orok dauka joan eta etorri aske ibiltzeko eskubidea eta estatu baten lurraldean bizilekua aukeratzekoa. 2. Pertsona orok dauka edozein herrialdetatik alde egiteko eskubidea, baita norberetik ere, eta norbere herrialdera itzultzeko. 3. Sendiko batek beste lurralde batera lanbila emigratzaile gisa joatea erabaki zuenean, ez zitzaigun gaizki iruditu. Kontrakoa, zorte ona opatu genion. Orain ere, harro-harro jartzen gaitu gure seme-alabek lana edo ikasketak direla eta kanpora joan behar dutela esaten digutenean. Inork ez du aukeratzen, ez non jaio, ez sendia, ez garaia. Horregatik, nik uste dut, aldian behin besteen larrua zalaren barruan jartzea komeni dela, gauzak nolakoak izan daitezkeen ikusteko. Paperi gabeko etorkinek ez dute arrastorik uzten munduan zehar egiten duten ibilbidean. Aberatsek eta boteretsuek ordea, ukitzen duten orotan uzten dute arrastoa. Mugak! Arresi oso ahulak dira goseak eragiten duen uholdeari aurre egiteko. Telebistek, sateliten bitartez, munduko zoko guztietara eramaten duten irudia hondimandia, benetako deia da lurralde txiretako biztanleentzat. Imigrazioa ez da izaten, imigrazio lege baten arabera, modu batekoa edo bestekoa. Etorkinek, euren lurraldean nozitzen duten gosea eta indarkeria dira, imigrazioaren benetako eragileak. Eta nik uste dut, sakonki aztertzeko kontua dela. Ezen nire ustez, zapalkuntza, gerra eta injustiziazko egoera gehienetan, gure jarrerak badu eta eraginik. Ez garela zeharo errugabeak, alegia.